Musika tresnak ezagutuko ditugu eta musikariak be ezagutuko ditugu. Eta horretak izue, paketen txanda bala eta beraz bateriaren txanda izango bala eta bateria hemen daukago gainera. Eta beraz musikariek euren esperientziak kontauko dezku ez, hasierak zelakoak izan ziran, gaur egun dagozan lekuan egoteko bidea zelako izan da, ze bide egin da ben, zelako taldeetan dagozan, kontzertuak nun emoten dituen, eta lako azalpenak emoteko hemen izango dira.